Oye, tenemos conversación también. Va. No traído. Está linda. Aurten ere berriz hemen gaude bidai luzea egin da. Bidai luzea gogorra eta esertutik, menditik eta toki guztitatik pasarea. Baina berriz ere hemen gaude. Bozkariak ekarri dizkigu, maitasun guztiz idatzi duzuen eskutitzak. Baina eskutitza asko dira eta opari konpartitu izatea politiagoak. Gu saiatuko gara, denentzako ekartzen. Gabon. Aurten, Usurreko ume, gazte eta helduek eskaera berezia egin dizue. Zuen opari herriak behartsuei ematea. Zorionak, bihotz honenak zarete. Horren ordain, txandala, nikila, zapatila, kirola egiteko eta gantzatzeko materiala nahi omen dezue. Egila alda!
zuentzako de opari batzuk iritsiko dira. Baina jakin, ekintza horrek, bihotz horrekoak egiten zituztela. Bueno, eta orain, zuekin egoteko tartetxo bat eukiko dugu, eseriko gernumenak, baina lasai etorri gara, denetako eta denontzako denboa akadueta. Eta gau hau, ondo ospatu eta goiz-goizo,